Jason, egon arte, gurekin etxean, adik eta zeharren, kantua izango da ikur bat. Duela, 20 piko urte martuteneko espetxetik, ies egin zituztenako, bilagun, afe musikaletan, barruan sartuta. Eta gero, jarraitu zuen, idazle horrek, idazten, urtero, liburu bat euskaraz. Baina nahi dugu hemen ja egotea idazten baina hemen euskararetik. Beira eta beste guztiok, beraz, oazen, behadigatik eta beste guztiok batik. Zenbait ikusteko, hori batean, dekreto